Lortu du, laugarrenean lortu ere Iruko, Aimar Olaizola mendean hartuta lauterdiko txapela janztea. Hirugarrena du lauterdian, 13. denera, Olaizolak adina eta bera da, eskupilotaren historian urte berean bi aldiz 3 txapelak irabazi dituen pilotari bakarra. Esta chapela puede ser de las que más ilusión me hace de todas. 21. mendeko bi pilotari honen arteko enegarren finala izan. Iruko lehenengo pilotakadatik izan da gaur Aimar baino gehiago. Jokoaren ekimena Iberokoarena izan da lehenengo pilotakadatik eta Aimar txapelketa osoan bezala aritu da. Gozatu eta asmatu ezinik eta gaur gainera pilota asko galdu du. 9-4 aurreratu da Iruko. Bizi ibili pilota urratsa aurrera egindagirearen bila eta Aimarri botera jokatu araziz. Sakea berreskuratu eta beste lautante egin ditu jarraian Olaizola. Sake erremateari esker batez ere eta 9an berrindu dute. Oizutagaren jokoak ez du jarraipenik izan. 11-1 partzelarekin hautsi du partida Iruko. 20-10. Espaldi honetako Olaizolarik motelena ikusi dugu zati honetan. Baina Aimar da, ez du etxi Loizuetarrak, berak egin aurrera jokoaren ekimen hartu eta tantoak pilatzen hasi da. 17an geratu da. Merezita jantzi du txapela Iruko. Aimarrek 7 txapel ditu kaiolan, beste horrenbeste finaletan baina 8garrenean, beste handi baten aurka galtzea egokitu zaio. Partida ahora no me va a dar de comer y no me conformo con eso. Quiero seguir peleando. Bestela demostratu kriston pilotari dela, izan den pilotariko goenatako bat. Oaindik ni baino gazte da gaina, sasoiaren ni baino goetan ni seguru no, oaindik txapela gehi irabaziko txulaz.